Duzue. Izlarietan lehena Aitziber Sarobe Egigoren izango dugu. UESiko irakaslea da eta krisi ekologikoaren erabilera landuko dugu hezkuntzan. Ondoren, Maria Napal-Fraiek hitz egingo du, NUPeko irakaslea, eta kontzientzia kritikoa sustatzeko eztabaiden erabilera landuko du. Eta besterik gabe, prest bazaudete, nahi duzuenean, txalo bero bat. Egun ondanoi, eta eskerrik asko etortzeagatik. Hasteko, nire intentzioen berri emango izuet gaur, nator, halako korronte pedagogikoen inguruko teoriak aztertzea edo eta ez dakit autodidaktiko eta zeto hitz egitea, zaita hitzen? Bai? Hola bai? Nire asmoa hemen gaur da hainbat ideian inguruko eztabaida irikitzea, eta horregatik nahiko nuke ordu erditxo batean bukatu, gauzuek hitza hartu ahal izateko. Izenburua jarri diot aldaketa globala abiapuntua edo helmuga, besten bat ere jarri nizaioke gaia bere horretan oso zabala dalako. Eta nondik heldu ere, hautatu behar da, erpin asko ditulako gai honek, ez? Puntu hauek landuko ditut, eta errex, zuten naizenez, ez dakit, argudioietan alde batetik bestea, saiatuko naiz puntu hauetako bakoitzean bukaeran azpimarratu nahi ditudan ideia jasotzen. Hala zuei ere gero parte hartzea erresteko, ez? Ziedan hasiko naiz, niretzat garrantzitsua den kontu honetatik, ez krisi globala eta tokian tokiko realitatea. Hemen daude askotan uztartze ez diran, ez, bi puntu. Bigarrena, gaztea krisi ekologiko globalaren aurrean, azkeneango hezkuntzan gabiltza, bai Maria eta ni, gaztea jasotzen ditugu, eta haiei behira egiten dugu lan asko, ez? Orduan, hortik ere, uste badaukagula zer esan. Krisi globala eskolan, eta hemen kokatzet ingurumen hezkuntza. Horretaz eritzen genezake, ez? Zergatik ingurumen hezkuntzan barruan kontu hauek eta ez kurrikulumean, bere osotasunean. Horrez saiatuko naiz ideia batzuk ematen. Kanpo espazioaren erabilera, orain modan jarri da, batez ere COVID-aren kontu honekin, ez? Zer esan nahi du horrek, edo nola ari gara kokatzen hori, edo non jartzen dugu hor arretagunean. Bosgarren puntuan, nahi behintzat azken aldian zer pentsatu eman nahi zaidalako, ekarri nahiko nuke balioetan eta emozioetan oinarritutako hezkuntzaren kontu hau. Pare bat puntu besterik espada aipatzeko, eta azkenean bukatuko dut galdera nagusi honekin, ez? Krisi globala eta tokian tokiko errealitatea, hau da Islandiako mendingurunetan aurkitzea horrelako kartela asko ez nahi garrasi handia iteie, zer esan erdian daude, hartxintxar genean, aukera pila bat emate eskizuen noa jun, gehienetan olako egunakin, eta karo, horre zeure helburuak nahi izatea, jakin izateak, eta zeure gaitasunek ematizu arrakastarako bide bakarra, ez? Nikolas ikustet, kontu hau momentu honetan, orain hezkuntza. Erronka pila bat daude, batzutan ez dira elkarrekin lotzen, baina guztia daude lotuta, eta irikitzen dira posibilitate pila bat, ez dakidana da, ote dakigun nora joan nahi dugu, zer egin nahi dugu. Eskalaz hasiko naiz, ez, horizalako aurrenengo gaia, krisi globala, versus tokian tokiko errealitatea. Atzo ikusi izan ikustet, ez, mai inguruan. Krisi globala hitzaitean daukagun irudikapenan ikustet hau da. Planeta daukagu hor, gure buruan, eta nik ere urtero ikaslei galdetzen diatenean, hau da beran irudikapena planeta, eta gaina klima aldaketakin lotuta, eta batez ere berotze orokorrarekin eta poloen urketarekin. Irudikapen horrekin datoz, ez? Da, planeta kontuko kontu bat. Aldaketa globala hori baina asko gehiago da. Eta ez da, klima aldaketa horrez gain badaude beste, niretzat behintzat hau esain garrantzitsuagoak lirateken faktore batzuk, ez? Zate baterako, bioaniztasunan galera, baina gaur-gaurkoz behintzat honekin lotzen da, ez? Krisi globala da aldaketa. Hau eraman dezakegu betiko irudi hauetara, ez? Askotan agertzen dira Mafaldaren eta ipuin hauek, eta da, eskala planeta mailakoa da, eta atzo esate esan bezala katastrofetik hitz egiten da. Hor daukagu olako arazo handi bat, baina abstraktuan, oso maila globalean, ez? Eta nik neuk ez dut hau baino egoera blokeagarriagorik ezagutzen. Zone galdera hori eragiteu, zein goepanik, zein dezake panik hori ez gertatzeko. Eta horrekin topatzea askotan, ez? Bai, kezka bat gazte gaina
ez dakit, orain dela 2 urte behintzat oso modan, orain ere pentsatze badaukatela kezka bat, eta adierazten dute, baina oso difusoa da. Nola adierazten duten hori, ez? Eta batez ere, eskala delako planetarioa, ez? Zein dezakenik planeta maila. Eta, karo, alternatikak ere horren aurrean, maila bereko abstrakzio maila daukate gehiengoan, ez? Dana behortu behar dugu berde, hori oso argi dago. Eta danak izan behar du, eko, organikoa, edo bio, odorrelaten bat behar du. Eta badakigu ere zerbait lotura badaola CO2 horren fijazioarekin, baina ez dakigu oso ondo hori basoetan, landaretan, etxeko tiestoan edo non, baina gertatu behar du. Da difusoa, energiarekin berdin behar ditugu, energia berriztagarria, baina ez dira kokatzen. Ez dugu irudikatzen ze ote litzaken Euskal Herriko mendi guztiak Aizerrota parkez betetzea, ez hori tokatzean arte hor dago. Baina hori bilatu behar da, elikadurakin gero hitz egingo duzue eta hor daude etiketa, hor dago saltxa. Dana da eko, autoeskuelak ere bai dieko, nunbait zeak ere bai, gurpilak ere badaude eko, dana da eko, eta badirudi hori dala, ez? Atera bidea kontu honik. Azkenean horren atzean daun pentsamendua da, teknologia salbatuko gaitu. Zerbait egingo dugu, hemendik askatzeko, ez? Halako pentsamendu difuso badago. Eta pentsamendu hori da, bastar guztitan, ez hau, Iberdrolaren, ona ekarrit Iberdrolanaren dalako, eta politeite zaidalako, ez? Iberdrola beak dauka bere web horrean, olako eskema bat, esatiguna nola galtzen ari dan bioaniztasuna, mendez. Iberdrola berak, honek ez dio Iberdrolari inolako, ez dakit nola esan, ez? Kalterik eragiten. Bea da segurasko planeta mailan arduradun nagusienetako bat dituen proiektuen dimensioengatik bioaniztasunaren galera gertatzeko, baina bere web horrian dauka, lasai baten, olako taula bat, esaten diguna, zer ari dan gertatzen, ez? Orduan, dena da bizkate, eskala bere horretan iruditzen zaidala difuso. Eta horrek eragiten duena da, ez errotzea hemen, honi aurre egiteko, ze alternatiba, ze planteamentu egon daitezke. Eta hori gabe, nik uste oso zaila dela, bakoitzak ez bere posizio pertsonalak hartzea bakarri bezi proiektu kolektiboak eraikitzea. Orduan hemen 3 ideia daude, aldaketa globala, klima aldaketarekin eta lurraren beroketarekin identifikatzen dela batez ere, ez hainbeste bioaniztasunan galerakin edo natural baliabideen galerakin. Atera bidea azken aldiamentzat deskarbonizazio horretan dago, atmosferara isurtzen ari garen gas kopuru gutxitzean, eta azkenean teknologian, ez? Eta horrekin datoz, ideario difuso horrekin, gehienetan gure ikasleak eta nik esango nuke gizartean ere aldaketa globalaz dagoen halako pentsamendu difusua hau dela, ez? Orduan, hau da, aurreko dela 2 urte, ez, Donostian Fridays for Future edo talde horrek eintzun manifestaldiaren argazki bat, Donostiko argazkia, eta ikustezue gazte pila bat juntatu zian hor. Nire ikasle greba egin zuten, aste horietan. Eta horrengo gurean galdetzen nien, zuek zer eskatu zuen greba horretan? Ez dira kapaz. Zergatik egindan greba adierazteko igual bai, baina zer eskatzen duten ez. Horren inguruko diskurtsorik eraikitzeko nire abitzat etzian kapaz izan da, ni hori oso teigarri egite zait, ez? Besteak beste, atzo ustet Jenofak esan zuela, ez? Hor Greta figura hori hortze honean emakume horrek edo neska gazte horre barkatu esan, nola bere buru ikusten duen, baina oso gauza sakonak esate zitu. Eta azalean geldituta ere, planteamentuak ulertzeko modukoak ziren. Kontua da hortik zer jaso da, jaso dena, ez? Nik jarri nintzen harremanetan hau guztia antolatzezuen arduradunekin, ez daki bere arpegia zein da, igual hemen dago, aitorri zen du, hori badakit, eta 3 galdera egin izkio. Eta galderak zian, ze eskolak zertan eragintzien bere pentsamenduan, edo nola eragintzien olako agerraldiak edo manifestazioak antolatzeko, eta erantzuna beldurgarriak izan zian. Esan zian, gai hauek ez diala eskolan lantzen, edo hori dela somatzen dutena. Pentsa diala unibertsitateko ikasleak, unibertsitatean hasi berri beraz aidi hitz egiten bigarren hezkuntzaz. Esan zian oso gutxitan lantzeian oso modu anekdotikoan, eta galdetzen dionean, bere ustez zergatik gertatzen den hau eskolan, erantzuna izan zen, berari, baina, berak suposatzen du ordezkatze zuela talde horren edo ahotsa. Erantzun zian, ekologia eta hau guztia ez da hola gizartean, ez da hola politikarien agendan, eta beraz, eskolan ez daukala beharko luken lekua. Eta kasualidadez edo kuriosidadez ez dakit atzo esatezan hilo beretik eraikitze zian bere diskurtsoa, esatezun babitu, berdinkidetasuna edo feminismoa nolabait ohiko indamezela eta hori ikuste dugu eskolan, ekologismoa eta natur kontserbazioa, ez da.
esatezu, eta orduan hau nola da, ez? Gizarteak ez badio eragiten eskolari, eskolak ez gizarteari, ni bintzak gelditu nintzen hor larrituta, ez? Besteak beste, ikasle hauek, gehienek behintzat, eaen, urtetan eta urtetan, eskolako agenda 21 proiektua lantzen dute, eta honi bideratutako dirutza xautzen edo, inbertitzen, ez dakit, ari da Eusko Jaurlaritza, ez? Guzti honek iritsi nahi da ona, ez? Azkenean, hau da beti izan da ekologismoaren maxima nagusia, ez? Pentsatu modu globalian, baina zeuk eragin alduzun eremuan eragin alizateko, ez? Ez dela desaktibatzen zaituzten. Eta hau da nikoan ikuste dudana geure gazteetan, ez? Badaude gero eta planteamendu globalizatuak harremandu ere modu globalean harremantzen dira gaur, zan nahi dut euren eragite eremu harremanetan planeta osoa da, baina gero ez daukate hori gure herriaren edo non eragitearen nozio argirik, ez? Eta nik hau ikusten arazo potente badala. Besteak beste hau dalako gure errealitatea. Sekulako ingurumen eragina bizi dugu gaur Euskal Herrian, herri txiki bat daukagu, atzo esan zan, proiektu suntsitzailez josita, egiten ari direlako edo diseinatuta daudelako, lur galera ikaragarriekin, bioaniztasuna galera zer esanik ez, eta karo, honen kontzepziorik nik ez dut ikusten, borroka hauetan dabiltzan gazteen artean, da beste askoren artean ere, hemen daude Bizkaiako landaketa, bateratako landaketen eraginak dira, Aralarko piztadia goikoiek, eta hau, badakizu, ondakinekin zaldibarko barbaridadeak. Gure herria hau da, herri txiki bat, sekulako populazio dentsitatearekin, eta horri erantzuteko milaka eta milaka proiektu dauzkagu, ezinbestean, edo eta eremu produktiboa behar ditugulako gaur eguneko garapen eredu erantzuteko, edo aisialdian beko mapa hau da, Euskal Herrian dauden aisialdi gune erabilienak, ez? Eta hori da gure herria. Hau eraiki ezian, irudipen hau eraiki ezian, zaila da, ez? Hemendik nola eragin pentsatzen. Hau da gehien ezagutzen duten mapan, bintzen ere ikasleek, asko mugitzen dira, kotxez, eragustitako garraio bidez, eta enuke esango Euskal Herriaren hori beste bada, herri bezala gure herriarekiko ze ikuspegi daukagun, zer dan hori, baina, bintzat, mailan eta Nafarroarekiko edo, errepideak eta guztia oso ondo ezagutzen da. Hau ikastolan landu izan dute, ez dira sartaz gogoratzen hori bai. Eta nozio gutxi dituzte gure errekak zeintzuk dira, mendiak edo, baina, azten direnean hori noizbait ikasi dute, ez? Hau zuentzat jarri dut, ez? Nola lantzen diran eremu hori, gutxi arrastorik ere ez. Landa eremuarekiko da, erabateko deskonexio totala, ez? Ez da, nun eremuari zetekin ateratzen dizkiogun, bada beste kontu bat, ez? Eta, azkenian, hau da gertatzen zaiguna, ez? Euskal Herriaren izaera naturala ez dutela ezagutzen bigarren hezkuntzare bukatzen duten ikaslek, eta, ezagutzen ez dena maitatzen desente zaila da. Orduan hortxe gabiltza, ez? Badaukagu aldaketa globalaren eta nozio bat eta, baina horrek gure herria nola eragiten duen, zaila kokatzen gutxienez espazialki eta bertako komunitateari begira. Non lantzen da edo nola lantzen da bigarren hezkuntzan, ez? Ez dakit ezer ikusten duzuen hori da kurrikuluma, ez? Eaeko ekarri den, Nafarroko ekarri nezake, baina, ez dauzkate alako ezberdintasun handiak. Hau daude antolatuta, gaur egun dauzkagu, kompetentzietan antolatutako kurrikulumak, esate zaigu bigarren hezkuntza derrigorrezkoa bederen da, batxilergoa eta ere, lanbide heziketa ere bai, esate zaigu zertan izan behar, definituta daude kompetentzia hori, baina gero kurrikulumak daude edukietan, ikasgaitan antolatuta. Orduan, klaro, ez da egin lotura hori, ez? Zan nahi nuke, kompetentzia hauek ematen dute eduki ezberdinekin, diseinu ezberdinak eta planteamendu ezberdinak egiteko aukera. Baina gero kurrikulumean bertan ez dira horretarako, zango genuke nozio asko ematen. Eta praktikan ikastetxeetan ordutegiak daude ikasgaika antolatuta. Baina ematezu euskera, gero gaztelera, gero naturzientziak, hau da, bigarren hezkuntzako irakasleak, espezialistak dira, bere arloan, eta orduan bakoitzak normalean bere gaia lantzen du. Eta lantzen du bere gaiaren
epistemologiatik, da ezagutza arlo horren izaeratik. Hemen, nekez eskontzen dira errealitateko arazoak, ez daudenak lotuta gai bakar bati. Hau da, hondakinen krisia ze gairi lotuta da, ze ezagutza arlori lotuta da bete-betean. Hori landu daiteke gizarte zientziatatik, landu daiteke teknologiatik, landu daiteke biologiatik, landu daiteke hainbat ikasgaitik. Eta hor da, bere garaian, sortu izan dira alako ikasgaitzu, mundu gareki den zientziak eta bar, horrelakoak beti daudenak, hortxe, eta agertu ez desagertu etorri ez etorri, eta, orain dela urte asko, sortu zen eskolako agenda 21, horretarako. Gero, zeingo dut pixkat horretarako, ez nolabait behar da arloen arteko, disiplin arteko tasuna, baldin eta ingurumen gaiei erantzun nahi baizai, eta hori ez da batere erraza. Hemen jasotzitut ideia hori, ez? Arloka antolatutako kurrikulumoren zailtasunak. Hor da beste kontu bat, eta da kompetentzia zientifikoaren garapena eskolan. Hor, gero eztabaida polita izan daiteke nola uztartu zientzia esperimentalen arloa eta giza zientzien arloa. Ezagutza arlo horien izate arrazoia ezberdina eta eraikuntza ere bai. Zientzia esperimentalen nolabait kompetentzia garatzeak denbora eskatzen. Pentsamendu kritikoak eta metodo zientifikoaren baitako ezagutzaren eraikuntza bizin behar da eta horrek eskatzeu patxara hori lantzeko. Eta, klaro, hor juntatzeianean ezberdinak dian bi arlo horiek, normalean, Maria gero hitz egingo digu, eztabaida sozio-zientifiko horien inguruan eta gelan espadia, zientzia esperimentaletan sakonki lantzeko prozesuak diseinatzen, iritzietan oinarritutako eztabaida gailentzen dira eta zientzia esperimentalen ezagutza galtzen ateratzen da. Iritzien inguruko eztabaidak dauzkasulako eta ezain beste ezagutzen bueltakoak. Eta erritmo ezberdinak dira ezagutza arloien inguruko lanketak gelan. Beraz, bukaeran, kurrikuluma daukagu eta buelta asko martzaizkio honi. Esan bezala, EAen behintzat proiektu paralelo baten aldeko apustu eintzan, eskola agenda 21, hor dirutzak urtetan inbertitu dira gai hauek lantzeko. Honek, eskolako agenda 21 proiektu honek 3 hanka zituen, helburuak zian nolabait herritarrak modan dau ahalduntzea ditz hori, nolabait hor ahalduntzea horrelako proiektuetan pertsona aktiboak izateko eta eragiteko. Proiektu honek zituen hankak zian, batetik, kurrikuluman txertatzea, disiplinarteko begira dau, bestetik, herritarrak parte hartze prozesuetan, nolabait, kompetente bihurtzea, azkenean agenda 21ko eskaera, tokiko agenda 21ekin egiten da, eta ikastetxetik eskaerak udaletara bideratzen da, eta holako prozesuak daude, eta gero ikastetxe horien kudeaketaz hausnartzea, egin izaera eta nola kudeatzen dian begira da honetatik, Horne esango nukenik, hanka bat, ikastetxeen kudeaketana, diagnostikoena hori garatu dela, eta ikastetxe gehienek dituzte beraien diagnostikoak eginda eta beraien proiektuak. Parte hartzearenak nik zalantzak ditut, ni irakasle lanetan hasi aurretik bigarren hezkuntzan teknikari izan horrelako planteamentuak eta proiektuak diseinatzen ditun, eta teknikari izateari usteko arrazoietako bat hausia izan zen. Iritsi izan une bat, zeinetan herriko ikastetxe guztietan errepikatzen hasi zian landu beharreko gaiak, eta orduan ikasleek egite zituzten eskaerak ere errepikatzen hasi zian. Eta, karo, ikasleek esate zuten berriro joan behar dugu udaletxe hau eskatzen ez digu eta kasu ikiten. Orduan esan nu, igual ingurumen gaiak ez gehiegi lantzeaz gain, demokrazia kontzeptuak ere igual hemen ez baian jarriko ditut eta horrek desente beldurtu ninun, prozesu hauekin zer lantzen dugun eta zer ez. Baina, dudei gabe gehien utxe egiten zuen, hanka eta utxe egiten duen, hanka kurrikulumaren berrantolaketaren da. Ez da txertatu, eskola agenda bat proiektua, ez da txertatu eskolako kurrikulumetan, hezkuntza proiektu horietan, Oain, aldatu zaigu, orain dakau 2030 agenda ditze zaio hau, hori atera digu, Nazio Batuen erakundeak irakurtze baituzu 17 helburu horiek 8 gutxienez daude ingurumenari lotuta. Eman behar luke, inoiz baino garrantzia handia daukala gai honek, eta aukera bat ireki da berriro pentsatzeko eskoletan zer lantzen dugun, eta nola lantzen esanek justifikatuta daola, nolabait berriro erdigunean jartzea, ingurumenaren hezkuntzan ardaztutako kurrikulum bat posible dalako. Planteamentuak ere badaude ezberdinak.
gaur batzuk, trantsizio sozioekologikotik edo ekofeminismotik, handiko beste, ari dira ekarpen interesgarriak egiten, baina bildur naiz gure eskola, gure hezkuntza sistema, hemendik oso urruti ez ote da honez. Guztionekin zer gertatzen zaigu, ez? Oain azken denboraldi honetan dokumental politak egiten ari zaizkigu, ez? Irudi ederrekin eta nola ikusten dugu hau guztia? Trenak pasatzen nahi dianean, hausnarrean dauden behiak bezala, ez? Gustatzen zaigu, baina ditu ze polita dana guztia, baina nik hemen zer, ez? Pelikula bukatzenean itzali eta, nire kontsumo ohiko ohituretara, ez? Nolabait, arazotxua da. Ez badaukagu gure herriaren ikuspegi hori, ez baditugu ezagutzen gure ingurun naturaleko prozesuak, ez badugu kuestionatzen zerk ekarri gaitun ona, hor eragile izatea oso zaila da. Eta horren inguruko pentsamendu sistematikoak eraikitzea ere bai. Eta hori gabe ez da ikuspegi globalik. Badao, gaina kurrikulum horretan, kurrikulum horren lanketan, ere ustez, guzti honetan gako izan daitezken badaude 2 puntu. Bat, ikasleek normalean eta esango nuke herritarren gehiengoak ere ez daukatela ondare naturalaren, balio unibertsalaren eta sozialaren ideia hori barneratuta. Eta hori arazoa da. Nik uste gero edozein eztabaida lasaratzen dugunean. Muturreko adibide bat jartzearren, atzo Arturok esan zuen angulena. Angulak, ez? Nola halako eragina egin daiteken basa espezie bati, inolako kontzientziari gabe, jakinda zegoeretan dagoen espezie hori. Eta arrantzara bagoaz, hitz egin dezakegu maila orokorrean, ez? Nik askotan esan izan dut, eta hori gure herrian gertatu da. Atunaren kasuan, atun gorria mune batean hemen ez da arrantzatu, baina kuota horiek ez dira Eusko Jaurlaritzaren banatze zaizkionak, ez dira Eusko Jaurlaritza. Horri armadoren eskutan gelditu dira. Ondare naturala norena da, eta horren baita nola kudeatzen da. Horren kontzientziari gabe gero natur kontserbazioaren aldeko eztabaida batzu mantentzea desente komplikatzen da. Eta bestea, identidadearena, euskalduntasuna ez da lurraldearekin, eta lurralde horretan daukagun atzo Aitziberre paisaia esatezun. Niri paisaiaren kontzeptu hori erabiltza askotan kostatu itezait, hain dao eraldatua, sortzeiala horren inguruko irudikapen ala moduzkoak ere, ez? Ni herri honetan ez dakit solako guru bihurtuta daun batekin eztabaida izan da nao, bere ustez ezin dugulako parke naturalez hitz egin behar dugulako parke kulturalez. Hain dao eraldatua dana, ez? Hortxe gabiltza. Orduan, honek zer pentsatu eman barko liuk, ez? Berriro eskoletara itzuliz, kurrikulumarekiko nire ustez gako izan daitezken kontu batzuk aipatu ditut. Beste bada espazioarena, nola dauden ze espazio edo ze ikastetxe hauen egiturak zertara eramaten gaituzten. Hau da, Aizarna da herri txiki bat, ez dakit 200 pertsona dauden horren padronatuak, eta hau da eskola desente berria. Guztiz ezitua. Ezituta da, koloretakoak dira hori bai. Baina ikastetxe guztiz ezituta da. Kartzela txiki bada, eta hau jarri zueta adibide bezala, pentsatzeko zuen herrietan daudenak, kartzelak dira. Hortik ezin dugu atea. Eta gero, etorri zaigu, baso eskolak deitutako korronte berri hau, eta zer da hau? Irudikatzea ezitutako ikastetxe horien barruan batzuk eskatzen ari diren bezala, egurrezko jolastokiak edo txabolako olakoak, horrek ze ekarpen egingo dio, ez? Naturarekiko harremanetan eta guzti honetan ikaslei, ekarpen egingo dizkie. Baso eskola oso interesgarria badaude, eta pedagogia oso zaharretatik, Montessori, berak, edo beste hainbatek landu dituzte, jarri zituzten oinarriak ingurumenarekin harreman zuzenean bestelako bizipen prozesuak izateko, eta igual eskolako garapen kontuak norberaren garapenarekin eta uztartzeko. Pedagogia zaharra eta badituzte izate arrazoiak, eta eskola oso interesgarriak ere badaude handamen, hau Ekuadorreko herri indigena bateko baso eskola da, Montessori eskola da. Hor ulertu dezakezu, hor oso gertu da, komunidadea, bere ingurunea, bere herria, prozesua, nola bizidian, eta esatezu, ingurune hurbil horrek asetuko ditu, baina honek egiten digun ekarpena ez daukat oinarri. Eta dineiz ikusten, honen aldeko autu batzuk egiten ari direla lehen eta bigarren hezkuntzan. Ezberdina da aurre hezkuntza, baina aurre hezkuntzan ez da kurrikulumaren lanketa esango nuke bideraturik.
Haur hezkuntzan dana emozioetatik, bizipenetatik, inguruak ematen dizkizun, ez dakit, estimuloetatik, eta hori oso ondo ikusten, baina hori da gauza bat, eta bestea da, zero inguruko fenomenoak ulertzeko, eta hori esperimentatzeko gaitasunak eta ezagutzak izatea, eta hor, pixkat, azken aldian nabil galduta, ez? Zergatik, besteak beste lortu dezakegulako eremu naturalarekiko kontzepzio oker bat. Basoak ez dira lorategiak. Zenbat eta eremu naturalagoa, deserosoagoa da. Eta gaurko guraso askoen begietan, orduan eta inseguridade handiagoa eragiten duen. Orduan jarri ditzakegu ikasleak naturaren izenean lorategiak eskatzen. Eta gertatzen ari da. Batez ere, gero eta hiritartuagoak dauden eremuetan. Eta orduan, hori eskoletan eskatzen zaizkigu gero eta artifizialagoak diren espazioak, eta gero horri jartzen zaion izena. Hau espada horrela nola? Atzoko hemen Gonzalo izan gendun, eta berak Zumaiako Flixeko kontuak azaldu zizkigun, inguruelak eta badituzte hainbat ekipamentu eta parke naturaletan ere interpretazio zentroak daude eta hor bisitak egiten dira. Baina bisita horiek, zer dira, aisialdiko bisitak edo dia kurrikuluma garatzeko bisitak. Ni teknikari izan itzenean gehienak aisialdiko akzioen, ez da, osalantzarik, ez dauka loturarik eskolan egiten zutenetik orduan, maieko ondo pasatzen zuten eta kaso zerbait ikasiko zuten, baina emate zaion garrantzia hori da, gu ondo pasatzeagoaz. Guaz iturraranera edo berdintza itaiako harrira edo, baina hori hortik zer ikasi, hautazko kontu bat da, bigarren mailako kontu bat, ni horrena ondo pasatzea. Horre zer pentsatu ematen du, Eta gero dauden, ere ustez, beste bide batean sartu dian proiektuak, asko parte izango zate honenak, Urmaelen sarea, eta honek, beste ematen duen, nik ez gertutik ezagutzen, baina badu beste dimentsio bat, badu beste helburu bat, baina hauek ere artifizialak diran, habitatak dira. Naiz eta gero horiekin, bioaniztasuna berazteko, arrakastarako bidea iriki, baina artifizialak dira, eta horiek ere gizakiak sortuak orduan. Hortik ere, eman daiteken mezua da, gizakiak edozer egin dezakela ingurune naturalean, eta edozein esku hartzek balio dezakela justifikatzen badu. Eta bere horretan ere, hori, muturrera eraman da, eta gaur eguneko teknikariak ikusi besterik ez daude lekuetan, izan daiteke arriskutsua. Bukatzeko badaude beste proposamen interesgarri batzuk, hau web horri bada, proposatzen ditu hainbat prozesu, diseinu didaktiko, etapa ezberdinetarako, eginak, baina hemen hauetan aritzeko eta hauei probetxu ateatzeko hemen gako badao, eta da irakasleen formazioa. Nik urtero, baina orain arte urtero gazteek bidaltzen ditu hor ingurune batera hango bizidunak identifikatzera, eta azkenen urtean, hau, hemen daukazuen argazki hau, garo edo iratzea hau izan zen arrakastarik handiena zeukan, bataiatu zuten planta gamba izenarekin. Eta pertsona hauek hemen 5 urtea izango dira irakasle, lehen hezkuntzan. Planta gamba, iratze baten ernetzea, eta holakoak, hori da maila. Eta hori da maila, horrekin datoz, eta aitortzet, ezer gutxitan egiten dugula horrekiko eragina. Ez da, beharko genituzke gradu osoko ordu guztiak eta kostatuko litzaiguke fundamentuzko zerbait egiten. Txeizue planta gamba horretatik hasi behar duzu, arantzak atemen aurrian, eta zatian loratzeak, eta loreak, eta esporak, eta zera, eta kontua da, zenbateraino dira esanguratsuak bizipenik gabeko ezagutza eraikitzeko egiten dian zeak, atxekipena lortzen baldin badugu zerbaiteko da bizipen bat eskaini digulako, eta beraz, ematen du oso zaila dela natur kontserbazioarekiko atxekipen hori lortzea, ez badugu eremu naturaletan gauzatzen gure ikaskuntza. Eta hor, momentu honetan ikastetxetan saltasuna besterik ez dauzkagu. Ikastetxeak bihurtu dira gotorleku bat. Eta, naturan ezi honetan oso logikoa den eta beharrezko lukeen kontzepzio horretarako behar da irakasleak egotea ondo formatuak eta ez daukagu mailarik. Orokorrean ez daukagu mailarik. LH-koa da tragedia bat eta bigarren hezkuntzakoa, ez dakit, antzea esotea bazen. Bukatzeko bi puntu dazkat hemen, baina azkar xamar pasako nahi, zenik ordu erdian nahi dut bukatu. Emozioetan oinarritutako hezkuntza, Oain emateu ikasleak erdigunean jarri behar ditugu, euren interese erantzun behar diegu, emozioetatik eta kitzikatu behar ditugu, emozioak ez dira razionalak. Eta emozioak ez ezagutzari lotuta daudeneak edo gaizki ikasetako ikaskuntzari, gero, eztabaida objektiboak mantentzeko ekartituzte arazo larriak, eta badakit iaz hemen animalismoarekin eta eztabaidatxo batzuk egon zirela, baina horrek izate arazo bat dauka. Ikusten zuen, arrakasta izaten ari da kaleko katuak antzutzeko programa. Holakoak daude orain barra udaletxe guztietan.
Ni bizi naiz aurrean hegazti pila bat dauzkadan eremu batean. Nola azaldu behar dio pertsona bati, hobe dela katu hori biztatik kentzea, ze antzututa ere harrapari izate jarraitzula. Eta berdin izurratzitula hegaztien kabiak. Baina gaur esatea garbitu nahi dituzula katu hauek, da bihurtzea, ez dakit, gizarteko nik ez dakit nolako pertsona. Eta oso zaila bihurtu dira eztabaida batzuk. Emozioak daude razionalidadean gainetik, eta hau esela jarraitzak beste 11.000 adibide, orduan. Emozioak ondo, pertsonalak dira, baina kontuz gero hortik eztabaida objektiboak mantendu nahi badituzu. Individualismoa da gaur daukagun balio nagusia gure gizartean. Horrezan nahi du emozioiei bihurtu ditugula eskubide eta askotan jartzitugula kolektiboan interesen gainetik. Eta horretak takarrena. Gero, hemen sartu nahi duen guzti honek eztabaidak mantentzerakoan, gero eztabaida soziozientifikoa Mariak aipatuko dizkigu, baina emozioien nola gailentzen diran, ezagutzaren gainetik ez badago, ezagutza sakonik eta zezailak bihurtzen diran, razionala mantendu nahi dugun eztabaidak, ez? Bukaera, aldaketa globala, abiapuntua edo helmuga. Nik uste argi eta garbi, agenda 21 helmuga bezala planteatu zen, abiapuntua dela. Eta berriro ere daukagula sekulako abagunea guzti honetan pentsatzeko eta kurrikuluma berrantolatzeko. Kontua zein da. Nire ustez badaudela, gutxieneko honetan, ez dakit, adostu beharreko edo guztienez jabetu behar dugu kontu batzutaz. Bata, tokian eragiteko ikuspegi global bat landu behar dela. Globalak diran eskema horiek desaktibatu egiten gaituzte. Behar dugu horien aurrean non eta nola esku hartzeko, ez dakit ez, ikutxenez intentzio bat, jarrera bat eta bada ezagutza bat. Errealitatearen irakurketa kritikoa egiteko gutxieneko kultura zientifiko bat behar dela, eta hori adostu beharko genukela zer esan nahi dugun horrekin. Horiek papelak atzo norbaitek esatezun papelak dana jasotzeula, eta hala da, kurrikulumak daude idatzita eta zoragarriak dira, kontu da zer esan nahi duen horrek. Eta nola interpretatzen dugun hori. Eta azkenengoa da, hori eskolan lantzeko, hori interpretatzeko, ez daukagun kultura kolektibo bat eraiki behar dugula bai ala bai. Eta nik uste hau gertatuko dela irakasle edo pertsona ekipo propioetan, bestela ezin da. Eta hori, nik uste dela momentu honetan, bigarren hezkuntzan, pentsatzen hemen irakasle pila bat izango zaretela, netza da, ezinbesteko gakoetako bat. Ez badugu hau ere ikitzen oso zaila izango da, hemen ganorazko aldaketak eragitea. Eta honean, uste portatu nahi zela, eta... Ez, Vale, orduan, igual, ez tengo da hemen bidea jartzen, batzu eta... Vale. Bueno, egunon, aurkezpena esan duten bezala Marian Apal naiz, biologa, ekologa, baina azken urteotan hezkuntzan ibili naiz. Orduan, hezkuntzaren inguruko saio horri jarraipen emateko, jarraituko dugu, eta saiatuko naiz azten Aitziberrek utzi duen puntuan. Aitziberrek hitzaldi ederra eman du eta baina egin duena marko orokorra, eta ni saiatuko naiz pixkat gehiago jaisten eta azaltzen nola gelaratu gauza horiek. Nola benetan sortu piztu kontzientzia kritiko hori, zeinetan fijatu, ze akatsak ez egin aixaldiarako eta bakarrik gustoak litzeko gai bat ez bihurtzeko, ez? Eta planteatuko gara elkarrekin, nola erabili eztabaida soziozientifikoak eta tokiko adibideak horretarako.
Bueno, azteko esan behar dizuet, hasiera batean pentsatu genuela hori tailer moduan egitea. Eta oraindik, bueno, ez dut lortu gainetik burutik kendu aukera hori. Ezinezkoa izango da, baina azken momentuan, bueno, aukera hori edo horrela planteatuta gutxiko dut. Ze askoz koherenteago iruditzen zait horrela tailer bezala edo zuek parte hartzeko kontu bat bezala egingo dudan modu transmisiboan, baina, bueno, hau da daukaguna eta COVID-ak agindutako movida eta bueno, baina jakin ezazue, bueno, nire asmoa eta askoz egokiagoa izango zela tailer bezala edo zeo aktiboago egitea. Aitziberrek esaldu duen bezala, aldaketa globala, klima aldaketa, berotzea eta badaude nolabait kurrikulumean, edo behintzat kurrikulumak badauka akuilu batzuk ez, badauka gauza batzuk lotzeko edo ideia horietik arira gai horiek lantzeko. Kontua da oso isoloturik daudela, oso sakabanaturik bakarrik 3. DBH-ko puntu batean edo 4. DBH-ko beste gai batean, askotan testuingurutik kanpo, eta askotan beste gaietik edo ikuspegi globala lantzeko edo ezinean. Gero bestetik, gertatzen zaigun beste gauza bat da, Aitziber bukatu du esaten, hori guztia lantzeko kultura zientifiko minimo bat behar dela. Eta hori askotan ikusten dugu oso zaila dela. Ideia horiek lantzea, ze kurrikulumean paperean badaude, baina baditugu hainbeste oztopo. Ikasleen artean, irakasleen artean, irakasleek berak ez badira kontzientzia horretan hasiak eta askok ez dute oso ongi ezberdintzen aldaketa globala, klima aldaketa edo berotze prozesua edo gauza horiek ez. Nera zaku berean sartzen da, edabidetan zezanik ez. Orduan, ideia alternatibo edo ideia aukero horiek badaude eskolan eta kozata egiten zaigu eta zaila egiten zaigu ez, aurre egitea. Zein den gure erronka? Bueno, ideia aukera horiek eraldatzea, datuak erabilita, iritzien kontra edo iritzien aurrean datuak eta pentsamendu kritikoa eta ikerketarako gaitasuna eta erabiltzea, eta horretarako aproposena, metodologia aproposena edo hurbilpen aproposena guretzat, behintzat ni jarraitzen dudan hildo didaktiko jarraitzen dugunontzat metodologia aktiboak. Indagazioa, modelizazioa, eztabaida sozio-zientifikoak, gaitasunetan oinarritutako dinamikak, eta honetan ardaztuko naiz nire hitzaldia. Horrek ez du esan nahi aukera bakarra dela, lantzeko, baina nik, sinesten dudana erakutsiko dizuet. Zein den ardatza? Aitziberrek aipatu digu konpetentziak, ez? Lagun bin baten eta oso pertsona, oso didakta ona den hitzak erabilita, lortu behar duguna da citizenship lortzen, eta zer da palabra hori, science eta citizenship lotzen, ez? Aldi berean, hiritartasun hori lotzen, baina zientziatik. Hiritar bat, kapazat dela zientzia erabiltzeko, eguneroko erabakiak eta eguneroko kontuak ebazteko edo erabaki horiek hartzeko, ez? Eta horretarako zer egin behar dugu. Zertara ahalbidetu behar diogu gure ikasleak, gure eskuetatik pasatzen diren pertsonak. Aipatzen ditu ikasleak, baina testuinguru formaletan ere erabili ahalko zen, eta orduan ez litzateke ikasleak, baina gure eskuetatik pasatzen diren ikasleak, ez? Zeintzuk izan behar diren estrategia horien ardatzak. Hasteko, ahalbidetu behar diegu ulertzeko. Informazioaren analisi kritiko bat egiteko, eredu zientifikoak testuinguru errelaten erabiltzeko, iragarkiak, egunkariak, hedabideek helarazten dizkiguten mezuak modu kritikoan prozesatzeko, ulertzeko. Behin hori eginda, erabakitzeko.
gure iritzia justifikatzea. Ez gelditzea iritzian, baizik eta iritzi hori defendatzeko argudio sendoak erabiltzeko. Eta kapaza izateko, balantzan jartzeko kontrako eta aldeko argudioak eta erabakiak hartzeko, ez? Kontu etikoak gure erabakietan txertatzeko. Arriskuak, hartzen ditugun erabakien arriskuak, ondorioak, abalatzeko, eztabaidetan parte hartzeko, baina modu esankor batean eta argudioetan oinarrituta. Eta bukatzeko ekitera ahalbidetu behar diegu. Hiritar zientzien jardueretan parte hartuz, ikerketa arduratsua bultzatuz edo parte hartuz, genero kontuak eta sostengarritasun kontuak eta kontu horiek kontuan hartzen dituena, ekintzara bultzatuz. Hori oso teorikoa dirudi, baina hurrengo diapositibetan lortuko duzu, zertan ari nahi zen. Ze esan nahi du, edo ze esan nahi dut ulertu horrekin. Goratuko duzue, atzoko mai inguruan ateratuko esaldi batzuk, ez? Txertoak onak dira eta kitxo. Jendeak ez du ulertuko datuak, jendeak igual ez ditu ulertuko hainbeste datu, hainbeste argudio kontra, Pfizer bai, Moderna ez. Igual ez diegu datu horiek eman behar, ez? Edo mainstream edabideen funtzioa sistema bere horretan mantentzea da. Orduan egin behar duguna da, edabide alternatiboak erabiltzea. Horrela izan behar da, edo agian eskolatik hasi behar gara ikasleak eta hiritarrak eta beste modu batez hezitzen. Zergatik ez gara horrekin konformatzen, eta zergatik erabaki behar dugu potere politikoek edo adituak garenok, zergatik erabaki behar dugu guk ze informazioa helarazi gizarteari, zergatik ez gara zentratzen eskoletatik gizarte heldu bat hezitzean. Zergatik ez gara zinisten benetan gai izan. Horretara, klaro, landu behar dira gaitasunak eta landu behar da gaitasun edo kultura zientifiko minimo hori. Baina, hildo horretatik jarraituko dugu, ez? Abia puntua, ulertu, erabaki gerorako utziko dut. Hirugarren pausua, abia puntua, ekin izan behar da, egitea. Akzioan gauzak demostratzea. Eta tankera honetako ekimen batzuk ezagutzen ditugu, eta badaude, igual gurean ez dira horren zabalduak, ez? Igual adibide gehiago ikusten ditugu estatu batuetan. Sunrise Movement, Youth Climate Movement, Rioko konferentziatik sortutako mugimendu bat eta mundu mailan mantendu den mugimendu bat. Jendea mugitzen ari da eta mugimendu horiek sortzen ari dira. Eta Eitziberrek aurkeztutako proiektu batzuetan ere jendea ekitera mugitzen ari da. Baina benetan ekite horrek edo egin horrek badauka atzean hausnarketa sakona eta bada oinarriturik hausnarketa edo eredu pertsonal batean. Askotan, gertatzen dena, halako proiektua bultzatzen dugunean, da iritzetan. Bukatzen dugula, konturatzen, iritzetan edo emozioetan, bukatzen garela konturatzen, emozioetan edo iritzietan oinarrituta dagoela, ez? Lagun baten hitzetan, disidentzia naif, edo falsa disidentzia eta espiritu kritiko naif. Eta hau da, ekitu behar dugula. Ezin dugu, eskoletatik noski bultzatu behar dela ekintza soziala eta ekintzaile izatea eta kontu sozial eta ingurumen kontuetan eragina nahi izatea, baina ez edozein presiotan, ez edozein modukoa. Bultzatu behar da, baina ezan bezala erabaki horretan eta ulertu eta erabaki horretan ulertzea. Disidentzia nahi horretan ez erortzeko. Eta zesan nahi du disidentzia nahi horrekin. Nik hezkuntzan hasi nintzenetik, saiatu naiz halako proiektuak martxan jartzen eta askotan ikusten dugu ikasleek eta batez ere nerabeek ulertzen dutela kritikoak izan behar garela. Baina kritikoak
state of the art, edo sistemarekin, ez? Eta zientzia ofizialak defendatzen du medikuntza okzidentala eta zientzian oinarrituta, orduan, homeopatia erabiltzea da kritikoa izatea. Adibidez, eta asko simplifikatuz eta errespetuosoz. Edo esaten badugu Primark edo Inditex edo baldintza txarretan dituztela lankideak eta edo haientzako Asian eta haientzako lan egiten duten pertsonak, orduan boikot egingo diogu Inditex edo Zarari edo Bershkari, baina ez gara pentsatzen gelditzen edo horren ordez erosten dugu marka superalternatiba, republikana eta takizer, baina kamiseta bakoitza 100 euroren truke. Eta horrek ez gaituk eskatzen, ez? Sistema horretara laguntzara edo kontribuitzara ez gaizgarrak eskatzen, baina Inditexi bai egiten diogu boikota. Orduan, hau ere, oinarri gabeko disidentziare, didaktak bezala eta hezitzaile bezala, hau ere ez dugu nahi. Hau uste dute, hau ez dela bilatu behar duguna. Jordik esaten duen bezala, si no hay incidencia, no es educación, es instrucción. Baina, hortik alde egiteak ez du esan nahi edo zein motatako disentzia bultzatu behar dugunek, ez? Si no hay ciencia, no es disidencia, es evasión, es deskarga, da energia eskatzea, da sistemaren kontrako egonezina askatzea, baina hori ez da bilatzen duguna, edo zientzien didaktikatik bilatu behar duguna. Orduan, bien arteko, ulertzetik ekintzara iristera, baina ekintza on batera, eta benetan eragina duena, eta benetan zentzua duena, segin behar dugu. Eta horretara iritzen nahi nuen, ez? Erabakitzea. Opa. Segin dut? Bale. Eta erabakitze horretan zentratuko naiz hemendik aurrera. Eta proposatuko dizuet gai horiek lantzeko igual metodologia proporzionala izan daitezkela eztabaida soziozientifikoak. Eta zer dira eztabaida horiek? Badira, zientziarekin lotura konzeptualak dituzten gaiak eta hortaz ahalbidetzen diguna ezagutza zientifikoa lantzeko, erabiltzeko, testuinguru batean lantzeko, gaitasun zientifikoa lantzeko, baina aldi berean balore pertsonalak, balore sozialak, alderdi etikoak, alderdi legalak, balantzan ere jartzeko. Horrela lortzen duguna da, zientzia eta teknologia lantzea, balore soziala, balore pertsonalak, eta horrela pizten dugu ikaslearen motivazioa, konplexotasunari aurre egiteko gaitasuna, lortzen dugu gai horiek esanguratsuak izatea, adibide bezala. Maila pertsonalean, galde dezakegu ikaslei ia txertoa jarri behar dudan, edo zein autua erosiko dudan, edo maila globalean, hori planteatu daiteke galdera globalago bezala, derrigortu behar da txertoa jartzera jendeari, edo debekatu behar da diesela, debekatu behar dira diesela erabiltzen duten autoak, eta gauza horiek. Nola planteatu eztabaida horiek? Eraginkorrak izateko eta benetan bai gaitasunak lantzeko eta bai nahi dugun ezagutza zientifiko-teknologikora iristeko? Dilemak ongi aukeratu, konzeptu sozialak lantzeko, baita balio pertsonalak eta sozialak lantzeko ahalbidetzen digutenak, eta gero jarraitut debate batekin, eta debate honetan ez zentratzea, normalen egiten dugun bezala, debatetan, irabazte prozesuan, debate bat hezkuntzan ez da irabazteko kontu bat, baina atzo Bazkarian izateko esaten duen bezala ez da eztabaida bat. Ez? Eta bai, ez esateko arrazoiak ematea eta bai esateko arrazoiak ere badaudela ulertzea eta biak balantzan jartzea.
Eta bukatzea banakako entxoiorekin, banakako hausnarketarekin. Ez gelditzea iritzi globalean, baizik eta lortzea norberaren ekintzara edo norberaren egoerara edo sintetizatzea, ez? Norberak bere iritzia. Honen adibide poli bat, zuek ulertzeko, litzateke, berriro Domeneken lanak erabilita, ariketa bat, non galdetzen zien ikaslei, da gure esparrutik kanpo, edo pixkat aldenduta, baina ulertuko duzu ederki. Galdetzen zien ikaslei, ia poliziek pasatu behar zuten test genetikoak aztertzeko ia zenolako propensioa zuten bortitzak izateko. Hor konturatuko zarete, gauza asko lantzen direla, ez? Alde batetik ematen duela esparrua kontu zientifiko asko lantzeko, genetika, markadore genetikoak, markadore genetikoen erabilpena, eritasunak detektatzeko, baina beste batetik nortasuna edo askatasun pertsonala, edo ze punturaino sartu daiteke estatua norberaren intimidadean markatzaile genetiko horiek aztertzen, gauza horiek, ez? Hau da, dilema bat eukitzea, non posible den konzeptu zientifikoak, baina balioak eta baloreak kontu sozialak eta aurkitzea, ez? Eta horrekin, eta horretarako garrantzitsuena izango da dilemak ongi aukeratzea, dilema onak aukeratzea. Eta lehengo axiomari itzulita, edo lehengo leloari itzulita, ez? Think global, act local. Baina hemen nire galdera da, baina benetan dauka zentzua think global, horrek, benetan pentsatu behar dugu globalean, edo globalean pentsatu behar dugu geldituko gara konpontzeko hain errazak diren gaietan justo konpontzeko ezinak diralko gure mailan. Ez? Oso erraza da, oso erosoa da pentsatzea palm olioari kontra egitea. Azken finean, guk egiten duguna, eragin handi, esfortzuen txikia eta eragin txikia izango duelako. Baina oso ezberdina da pentsatzea, ia edan behar dugun Josenearen infusioak ala ez. Bere markan eta esaten dute oso osasongarriak eta desgaitasuna duten pertsonekin landuta daudela eta, baina bestetik konturatzen gara invernaderoetan, izitzen direla. Asko zerrazagoa da, think global, think local baino. Implikazio askoz gutxiago eskatzen duelako. Orduan, zein dari nire proposamena? Act local, baina think local. Hemen egiten duten bezala. Adibide honetan, da Twitterretik hartuta, baina jengakoa zen Katalunian ez dakizu ez ongi egiten duten lan zientzien didaktikan. Eta haien proposamena zen proiektu bat, non galdetzen zioten bere buruari nola hobetu lezaken zuten mundua, ez? Lekuko testuingurua. Barkatu PDF-a pasatzean montatu dira argazkiak, baina hemen iradoki nahi nizkizuen hainbat adibide bat aztertuko dugu, baina besteak dira tailerrerako prestatuta nituen beste adibideak lekuan jartzeko, ez? Prozesu honetan. Goazen kompetentzia errantzera, horretarako goazen eztabaida zientifikoak planteatzera, eta horretarako aukera ditzagun tokiko adibideak. Eta Nafarroan egingo zela pentsatuz, prestatu nituen adibideak, honako hauek ziren. Hau da landuko duguna, Silbetiko pagaderena. Ez dakit ezagutzen duzuen, baina Silbetin Hegaztietako gune babestu bat dago, eta Monte Alduide zen, eta horregin nahi zuten, zabaldu nahi zuten Magna Navarra magnesitaz arrobi bat, eta zuntzitu nahi zuten pagadia. Hau izango litzateke adibidez, kompetentzia eztabaida zientifikoak planteatzeko eredu on bat. Bestea, prestatu nuen bestea zen abiadura handiko trena. Orain nahiko gelditu dago, behintzat Nafarroan, baina eztabaidatzen ari zen Aralar nola igaro. Tunel erraldoi bat
mendilerroan azpitik egin, edo Baiararen ondoko Aristitiatik pasa eta saguzar kolonia guztiak, hor dauden saguzar kolonia guztiak beste gauza interesgarrien artean zuntzitu. Egin ala ez, bestea zen Lizarrerian dugun arazoa urarekin eta lurazpiko akufero batzuekin, non egiten ari diren putzuak eta ustiak eta handitzen ari den riberako herriak hornitzeko, uraz hornitzeko, baina akuiferoak edo lurazpiko reserva horiek agortzeko arriskuarekin. Landu nahi nuen beste adibidea zen, ikusteko motatako adibideak landu daitezken, horretarako fracking, bai ala ez, duela hiru ez, gehiago, urte egin zituzten gutxienez 5 prospekzio. Gure bat abizen, bestea Sakanan, bestea Tutera ondoan, bestea Abianan eta bestea gurean, Lana Ibarrean. Gizarteari planteatzea, frackinga bai ala ez. Hemen egin behar den, ala ez, ze arriskuak duen, ze abantaiak duen, zeri egin behar diogu fracking horrek ematen digun energia erabile ez ezeteko. Eta oso famatu izan zen, eta oso aproposa litzateken, beste adibide bat litzateke Olaztin jarri behar zuten erraustegia. Ez gara banan-banan aztertuko, baina guztiak dute elementu berdineak. Elementu matzuk amunkumenean eta zentratuko gara silbetiko adibidean, baina zerbaitetan zentratxarren. Ez dakit ezagutzen duzuen, baina silbetik... Badauka puntero? Ez. Silbetiko pagadia dago, hemen dago, pagadi superpolita. Eugin, hor beko argazkian, badau magnesitas arrobi erraldoia. Baina arrobi hori pasaden mendeko erdian martxan jarri zen eta ja gortzen ari da. Orduan, duela urte batzuk, Nafar gobernuak enpresarekin batera planteatu zuten ja gortzea hartzagola eta beste konzesio bat handitu behar zela edo beste zerbait egin behar zela, zer bestela kasi 200 familiek galduko zutela lanpostua. Eta proposatu zuten beste kantera bat egitea, hor zona proiektu ikusten duzuenean, hor dago Silbeti, eta egitea tunel erraldoia beste kantera berte. Hor dago Quintorreal. Kontua da, hor dagoela hegaztientzako gune babestu bat, Monte Alduidez izenekoa, eta bertan, badaramaia urte asko babestuta, eta bertan badaudela gutxienez, nik esango nuke gehiago daudela, baina fitxa hori egin zuenean gutxienez 31 espezie eta 14 habitat babestuak. Haien artean okil batzuk eta orkidea batzuk eta endemismo batzuk. Desman de los Pirineos, saguzar espezie kaltetu batzuk. Orduan, kontua zen, Magnitud de Navarra, bazeraman ja 60 urte edo ustiatzen, arrobi zaharra agurtu behar zela eta eskatu zuten zabaltzea. Nafar gobernuak egin zuen Declaración de Impacto Ambiental onartu zuten, baterigarretzat jo zuten eta aurrera egin zuten. Kontrako adibideak eta kontrako txostenak ere bazeuden, ere. Rekurtso batzuk eta alegite batzuk ere egon ziren eta handik 3 urtera Nafarroako Gorako Tribunalak bertan bera utzi zuen. Declaración de Impacto Ambiental eta Plan de Impacto Supramunicipal eta guztia bertan bera utzi zuten. Eta, baina kontua da, gizartea eta ekologista martxan eta mundu guztia eta kanpoko jendea superpozik, baina Erroko udala eta Eugi eta Silbetiko kontseiluak alegitea jarri zuten, ez zuten konforme eztabaidarekin.
kanpokoak oso pozik eztabaidarekin, fek de Monte Alduidez babestu zer delako, baina lekukoak ikusita haien lanpostuak arriskuan, horren kontra, erabaki horren kontra egin zuten, ez? Tribunaletan jarraitu zuen, eta 2017an Gorako Tribunala, el Tribunal Supremo, bertan bera betiko ispea ebatzi zuen, eta bertan bera gelditu zen. Ezin izango da egingo. Zalantza baduzu jarri dizuet, ze partido politikoak eta denetariko egon da, UPN-erekin ez zen, baina gero-geroa bai eta egon dira tartean. Orduan ez da, nik dakidan ez dela kontu politikoa. Kontrako iritzi asko edo jende asko agertu da kontran, margotu zen Pagadia eta Nafarro osoan zer, justu ez Baiaran, baina igual Erroko Baiaran ez, baina bai Esterribarreko Baiaran agertu dira kontrako pintadak eta kite segundu zuen eta batzuk argudiatu zuten hor dagola eugiko ola berria, arma fabrika eta badaudela, razoi asko, horren kontra egiteko. Baina aldi berean, badugu kontrako argudioak ere, ez? Pirineoak uzten ari dira. Batez besteko adina asko igotzen ari da, jende gaztea ja ez dira Pirineoetan gelditzen, gero eta lanpostu gutxiago daudelako, Iruña aldera mugitzen ari dira, uzten ari dira. Hemen banituen, orain ez dut erakutsikoa, baina banituen mapa batzuk datu demografikoekin, non ikusten den, nola gero eta jende zahar gehiago daude Pirineoetan, gero eta jende gazte gutxiago, oraindik ez daude egoera txar batean, ikusten duzuen bezala Tuteraldean eta Riberan askoz langabezi altuago dau, baina okertzen ari da Pirineoen egoera, ez? Orduan lekukoek esaten zuten, zuek zuen etxean erabakiz egin nahi duzuen, baina utxugu zuen mesedez gure herrian erabakitzen egin nahi dugun, Ze ez gaude 200 lanpostu galtzeko egoeran. Arazo horrek, ematen digu aukera zientziako edo kontzeptu zientifikoak lantzeko, bai, biohonestasuna, endemismoak, ze diren, lekuko paisaiak ezagutzeko. Lekuko ez bakarrik paisaiak, ondare naturala, baizik eta ondare historikoa eta ondare kulturala eta ezagutzeko. Badaude adibidez hori eugiko arma lantegia, adibide oso politak, ez? Hainbat kontu lantzeko. Natura 2000 zarea eta honen esanaia eta honen babes figurak, ulertzeko zer den deklarazion de impacto ambiental batzuk, natura gizakien interakzio adibide polit asko ikusteko, orduan alde horretatik adibide polita izan daiteke. Bigarren pausua, balio sozialak, pertsonalak eta galdera, lantaldean eta nire geriketa taldean planteatu nuenean horretarako prestatzeko ez, galdera interesgarriak sortatu ziren. Ekonomia, alderdi sozialak, alderdi naturalak uztartzen dituenak, eta horregatik dira horren interesgarriak ez. Zeri eman lehentasuna, lanpostuak mantentzeari, bertako bizimoda mantentzeari, edo ondare naturalari, edo hegaztiak babesteari. Lana populazioa mantendu behar da, bai, baina zeren truke. Baina ez bada mantentzen, nork ateratzen du etekina eta baina nork pairatzen dituen iztearen ondorioak. Zeren truke, ez? Mantendu nahi dira paraje edo paisai babestu horiek. Herriak izan behar du, lekukoek izan behar dute erabakitzeko eskubidea, edo noren eskubidea da erabakitzearena. Zergatik guk Iruñetik edo Bilbotik erabaki dezakegun babestu behar den ala ez, baina lekukoei ez diegu hitza ematen. Eta bueno, ariketa jarrituko litzateke, prentsa lekukoak eta Natura 2000 fitzaren, 2000aren fitxak
batzen eta bueno, esan nahi dut, hemen ez dugula prozesua irekitzeko eta zabaltzeko eta erakusteko nola egingo lukeen, baina prozesua jarraitu daitekeela eta bide polita. Eta aipatu ditudan besteak, bueno, beste inbeste. Orduan, ez dakit lortu dudan bezala ez zen nahi egon nuen formatua, ez dakit argia izaten lortu dudan, eta baina espero dut, bueno, ideia arrabatu izana, eta interesgarria aurkitu izana. Bueno, mila esker Marian, mila esker Aitziber, galderen tartea irekiko dugu orain, atzo bezala esku altxatu eta gerturatuko zaizue antolakuntzako norbait mikrofonoarekin. Hausnarketa bat edo ere bai. Aitziberrentzat behar bada optimismo pixka bat emateko. Ni urte batean izan nintzen irakasle naturzientzitan, lizeo batean, eta naturzientziak ez ziren gai importantea gurasoentzat. Beraz, inglesa eta matematika eta holako gai batzuk askoz ere garrantzia handiagoa ziren, eta nahiko libertatea izan nuen, nahi nuen aiteko. Alegia, umeak ze ikaste zuten naturzientziei buruz, ez ziren batea jola gurasoei, eta ez nuen bat ere presioek izan, hain aldetik. Bai, Martxel, garaiaitan espazitzaizun gehi gustatu igual eskoletako sistemak gaur harrituko zineke. Ez dut uste gaurko gurasoei garai hartan gaina interesatzen zaienik ez da inglesa, ez da matematika, baina askoz gehiago interesatzen zaie nota. Nota. Obsesioa dago, ebaluazioan ikasleen noten inguruan, orduan. Zenbat ikaste duen ez duen, nota ona behar dituztela, bai, eta horrek baldintzatzen ikastetxeetako funtzionamentu, baina ia guztia. Eta bai, horren atzean daude, hemen egun guztiak eztabaidatzeko emango dizkiguken kontu pila bat. Hau da, ez gurasoei asko interesatzen zaie naturzientzietako nota. Inglesekoa gaina eta matematikakoa gaina. Gaur. Eta hemen irakasleak daude, hartu hitza lasai. Habe ze pentsatzen zuen? Nik honetan ikusten dudan, nik irakasleen hezitzailea naiz. Eta honetan ikusten dudan zailtasuna da, askotan irakasleek ez badira propoz tailer batera edo formakuntza zehatz batera joaten, ez dakitela ze planteatu. Normalean, gizarte zientzietatik datoz, eta zientzia naturaletaz oso gutxi dakite. Orduan, deixeta askatu zena euki eta baina ez dakite ze egin duten denborarekin. Testu liburua jarraitzea ez bada. Orduan, bueno, ez dut hildo honetatik tiraka hasi naiz, emango genuke aste oso betez holantzen, baina aldaketa sakonak egin behar dira irakasleen, zuk ere ipatu duzu, ez? Ze garrantzitsua den irakasleen, edo ze eragina duen irakasleen formakuntza gabezia. Baina bai, funtsezkoa litzateke irakasleak hobeto formatzeko, naturzientziak hobeto, edo natur topikoak hobeto ezagutzea. Askatasuna, bai, onartuta da askatasuna dugula, jakiteko ze egin askatasun horrekin. Nire galdera ni ere irakaslea, baina, bueno,
masterra egina dukat, eta pixkat jarria banago gaian, nire galdera da justo bota dezuen hortan, ebaluazioa. Oso polita iritsi zain metodologia eta uste eraginkorra izan daitekela, nire ezjakintasunetik, baina sartzen zait kriston zalantza, badakite jarrerak ebaluatzen direla, parte hartzeak, elkarri laguntzeak, eta bar, baina gero bukaeran azterketa bat egin beharko balitzak ez, nota bat lortzeko edukiak barneratzearen inguruan, eta hori dena eski ikusten eta intzaia, nire ezjakintasunetik, eta igual hemen irakasleren batek argituko ditasunta, baina ikusten dut oso zaila gero aplikatzea. Bai, kontua da, fijatzen bazara, aipatu dudan lehenengo pausua eta egin behar den lehenengo gauza, izan behar da dilema edo topikoa edo eztabaidatzeko topikoa edo ongi aukeratu. Eta horretarako aditu batek egin behar du. Eta aukeratu behar dira topikoak oso ongi, fijatu bazara, Silbetiko adibidean, aipatu dudan lehenengo gauza izan da, topiko horrek aukera baten digula Declaración de Impacto Ambiental segun ze mailatan ematen den, igual bachelorgoan bai, baina bigarren hezkuntzan ez. Baina espezie kaltetu duen kontzeptua, endemismo kontzeptua, biodiversitatearen adibide, metodologia horiek guztiak, ABPA bezala, proiektuetan oinarritutako ikaskuntza bezala, eta dena, adituak bezala, zaindu behar dugun lehenengo gauza da oinarri zientifiko sendo bat edukitzea. Ez gelditzea, esan duzun bezala, iritzietan edo debate batean murgiltzeko gaitasunean, edo poster superpolitate egiteko gaitasunean, edo tikak erabiltzeko gaitasunean informazioa egiteko, baizik eta gure ardura da topikoak ongi aukeratzea, ziurtatzeko aukera ematen dizkigutela nahi dugun zientzia lantzeko. Gainontzeko gauzak dira osagarriak, edo izan behar dira osagarriak. Egia da, metodologia guztiekin gertatzen den bezala, olatuak daude, ez? Suspikazia edo rechazo, reticencia, gero fama eta gero konturatzen dira jendea ez direla inbesterako eta ez den direla jaisten. Orduan, igual, pasatu dugu lehenengo fase hori, ez? Expansio fase hori, eta faman jarri dira eta modu kritiko batean landu dira, baina orain gaude urrengo uste du, iritsi garela. Urrengo fasera eta hor konturatzen ari gara, nola egin behar dugun benetan lortu nahi ditugun abantaiak edo benetan gauzatzeko. Edo alderantziz. Sufritu pairatu nahi ditugun ondorio txarrak ez ekiditzeko. Ebaluazioan gaiekin pasazakegu hemen aste dute, baina nik uste hor badaula beldurrak usatzeko bintzat, hori garrantzitsua dela, hor badau, ontzat ematen dugun ere ustez behintzat guztiz frogatuta da faltsua den pentsamendua, ez da, irakasleek homologaziorako balio duten transmisio bidezko ezagutza horiek erreplikatzeko gaitasunak nolabait jakintza adierazten da. Bestera batea esan da. Irakasleak esandako horretatik ikasleak memorizatu duen hori maila altuan egiten badu ikasleak ikasi duela. Eta hori horrela ez izateaz gain, urtero jasotzen dituen ikasleak erakuste iguelako okertzen doa kontua. Gauza, esan nahi dut, azterketa horiek oinarritzaianak nolabait memorizazioan eta balio dute estandar batzuk ezartzeko eta horren baitan irakasleak eroso sentitu daitezke, azterketa berdinakin nota batzuk jarri ditut. Baina gero hortik ezagutza eramate baldin bazu, bide hori eta saiatze basa ikasle horiek landu dituzten gaiak beste testuinguru batetik ikusten da, benetan da, tristeagoa ikustea, ze nolako ezgaitasuna erakusten duten. Orduan, ikusten ez daukagula galtzekorik esar bestelako ebaluazio ereduetan pentsatzen jarriko bai. Baina gaina bat ikusita ze maitza lortzen dugu, ze mailarekin datozen batxilergora eta kaso ondo unibertsitatera nahi bakarrik gainatu zientzietan. Irakasle izango direna jasotzen ditut arlo ezberdinetatik datozenak eta eske ez dago. Zan nahi dut, ebaluazio sisteman nik uste aldatu behar dela goitik hanbera eta horri eman behar zaiola, baina nik uste hori ere etorri behar duela, leheno esan dudan, irakasleen kultura berritik. Etorri behar duela. Hori ere eraiki egin behar dela,
hori ez, irakasle ekipoetatik kurrikulumaren interpretazio baten baita. Bi gauza daude, zer ebaluatu nahi dan eta ebaluazio horrek zentzu daukan. Kalifikatiboa bada estandar batzutan, beti jarraituko dugu olako estandarrak diren sistemak eta pentsamendua egiten, baina hori ikusita da. Ez dela eraginkorra, ezagutzari begira. Argi da. Eta horrek pentsamendu hori aldatestan bitartean kostabertzaiko eta ez gutxi transmisioa diren metodologia hauetatik ateratzea. Eta aspaldi frogatuta dau entzuten dugunetik gutxirekin gelditze gehala eta oraingo gazteekin jota gutxia. Hain daude hiperestimulatuak, kontzentrazio ahalmena dela, 20 minutuko asko jota. Hortik aurrera kontatuko jozu nahi desuna, baina blaxe gaude. Nik ingurumen hezkuntzarekin aspaldi badaukat kezka bat. Eta da, planteatzen dugunean ingurumen hezkuntza bakarrik hezkuntza reglatuan eta bakarrik umentzako zerbait bezala. Eta aspaldi esaten dut, ingurumen hezkuntza ezinbestekoa dela, baina bereziki sartu behar ditugula hor politikariak, teknikariak, unibertsitateko irakasleak eta beste asko ez. Eta orduan, nola lortu daiteke pixka bat hortik ateratzea. Atzo aipatu zen genero ikuspegia, eta iruditzen zait oso adibide ona dela, genero ikuspegia pasatu da izatera oso gauza, ez da baidatu ez daitekena, oso gauza beharrezkoa maila guztietan. Baina ez da izan hasi garelako lehen hezkuntzan, bigarren hezkuntzan, hori unibertsitatera pasatu delako, eta etorkizuneko agintariak hortaz konbentzitu direlako, baizik eta maila guztietan eragin dugulako batera. Eta orduan iruditzen zait ingurumenarekin ere nola bete antzeko zerbaitera iritsi behar dugula, ez dut esan nahi ingurumenaren ezagumendua ez daiteke batean zabaldu, baina gutxinez ingurumena agendan jartzearena bai, garrantzio ematerena bai. Orduan ez dakit zuen ikuspuntutik edo nola lortu dezakegun pixka bat hezkuntzatik edo bigarren mailak hezkuntzatik gurasako batera eztea edo ingurumenaren garrantzia maila guztietara zabaltzea. Kontatu dezaket, ze gertatu da gure fakultadian, ez? Berrikuntza plan batian sartu ginen eta, hildotako bat definitu zen trantsizio sozioekologikorako gizarte bat edo estea. Eta hori, zeharlerro bezala, zeharkako ikaste emaitza bezala planteatzen zen, graduko ezagutzarlo ezberdinetetik. Nola bukatu du kontuak? Zitze esperimentalen bueltan edo, teknologian da matematikan biltzanok lantze deu krisi ekologiko globala eta gainerakoek lantze deu krisi sozial globala. Dao, itzelezko zailtasuna, disiplina ezberdinetako jendiak eta irakasleok elkarrekin lan iteko. Eskatzen jo ikaslei askotan, olako proiektuetan elkarrekin aritza, baina gero gu, kostatu itezaigu gure artean olako disiplinartekoak dian planteamentuak ekartzia. Eta nik uste, zailtasuna kasu honetan gugan da, kurrikulum batez ere, kurrikulum horiek ulertzeko eta interpretatzeko moduan. Kapaz izan beharko ginuke horrelako nahi beste planteamentu eta proiektu gauzatzeko, baina horrek eskatzeigu lana. Horrek eskatzeigu lana, oain arte emanak zaizkigun prozesuak eta lan egiteko moduak irauli eta beste modu batean antolatzen hastia eta nik horrik usteet, alako dinamika komplexu batzuk ez dutenak bate laguntzen horretan, baina ni ados nago. Izatez, saiakerak etengabiak dira, elkarrekin hasteko guzti honi begira, baina bakoitzak jotze dugu, guk menderatze dugu arlo horta, eta hortxe katiatze geha, eta gertatzen zaigu LH-en, gertatzen zaigu DBH-en, gertatzen zaigu batxillergoan, eta gertatzen zaigu unibertsitatean. Da, nik uste, badao etapa bat, ez daukaz ikusik, eta haiei gaina falta zaila hau dana, eta da lanbidezik, eta hor bai, gainditu dute hori guztia. Hor bai daukate ikuspegi transversala ofizio bati begira. Baina ofizio bati begira ikasten dutelako. Guk igual, helburu jakin bat jarri beharko genuke, eta dana horri begira jarri edo, baina uste, bideo danak urratzeko daudela. Alegin txikiak egiten nahi geha, baina nire impresioa da, falta zaigula kultura kolektibo bat bide hortan jartzeko. Eta askoi intentzioak ere bai,
hori egiteko. Errazagoa da, bakoitza bere zeratik, testu ingurutikan dakin horren bueltan aritzia, zerbaiti begira, baina elkarrekin jartze hori, nik uste hor daola zailtasun handinetako bat. Eta nik zerbait gaitu nahiko nuke. Atzemai inguruan atera zen agenda sozialak eta individualak eta politikak bateratu behar zirela, ez? Nik uste dut hemen ere, planteatzen duzuna horrekin ere zerikusia duela. Beti zentratzen gara bigarren hezkuntzan, lehen hezkuntzan, haur hezkuntzan, eskolan derrigorrez egon behar direlako eta haiekin ez dutela beste remediorik, eskolan egon behar dira eta hoiekin lan egin aldugu. Ideala litzateke irakaslekin ere lan egin alizateko, baina kontua da ez direla gure gana etortzen. KAPek, Nafarroan, Centro de Apoyo al Profesorado KAP du izena, zurean da, berritzeguneak. Ze ikastaroak eskaintzen dieten? Eskaintzen dieten naturzientzietan esteko edo azitzeko gauzak? Ez, gehienak dira mindfulness, edo kode berriko programazioa, edo programazioa eskratzerekin, edo psikologia positiba, edo gatazkaen ebaztena. Baina, orduan, ez bado merkatuan, edo irakasleak onartzen dizkietenean ez badute horiek hartzen, nola, guk eskaintza egin dezakegu eta eskaintza egiten dugu eta saiatzen gara, baina gizarten ez bada horren edo potere politikotan hezkuntza saileko agendan ez badau, irakasleak honetan formatzea, nola, ez da modurik, ez? Elkartzeko eta mai berearen gainean, berearen inguruan ezertzeko eta gauza horiek kontatzeko. Orduan, gure esparrutatik edo gure eskuetatik alde egin bezain pronto, unibertsitatetik bukatu atera bezain pronto, jak dau modurik. Naiz eta intentzioa egon eta naiz eta balintzak eman, baina ez bagara elkartzen, leku fisiko batean, ez bada ikusten horren beharra, ez dakit nondik hasi behar den, baina ikusten dut hasi behar dela eta nola bai, atzo ere airean gelditu zen kontu hori, ez? Argi ikusten genuela agenda politika edabideen agendak eta bateratu behar zirela, baina ez genuen oso argi ikusten nondik hasi behar den. Eta hemen, gauza berdina. Nire galdera da, Agenda 21-aren inguruan, nik bizi izan nun ikasle moduan, eta nik uste dut hemen asko bizi izan genuela. Eta gai garaian oso gauza handia eta garrantzitsua zala, eta zuk esan dezu moduan ere bai, diru asko sartu zen, eta ezakit instituzioen aldetik konpromezu hori ikusten dela. Orduan, zergatik ez duen funtzionatu eta ea oztopa bat izan daitekeen, horrek ez funtzionatzea etorkizunean egin daitezken proiektuen inguruan. Nere ustetako bada proiektu hori ez dela behar beste baloratu, emaitza argiak ateratzeko ez dakit, badaun intentziorik edo eta nahi denik ere, ez dakit ez, horren ondorioak, nahi dien horren ondorioak atera esan nahi dut hezkuntzan badao, behintzat Nafarroa hain ondo ez dut ezagutzen, etengabeko berrikuntza baterako joera, berritzen ari da beti hezkuntza, baina ebaluazioetatik abiatu gabe. Hori da netzat gauza, akatsika ez da ikertzen. Ikerketarik egin gabeko moda bitartezko berrikuntza badao, etengabe, oantxe dia proiektuak, oantxe da bestea, Agenda 21 ere oain bihartu da, Agenda 30, 2030, baina bitarte horretan nik irakurri ditut egin dian, batez ere inguru geletatik eta egin dian ebaluazio batzuk, baina ez dakidian emaitza potoloak ateratzera begirako ebaluazioak, ez? Agenda 21 inguruan eragile pila batek hartzen dute parte, tartan enpresak daude. Prozesu batzuk bideratzen dituztenak, tokiko agendekin egiten dute, da makinaria izugarri konplexua.
eta batzuen komenientziarako daun bezala antolatuta ondo dauna. Ni dakit Gipuzkoan ingurugela guztiak une batean nahiko naskatuta ze puntura iritsi dian egin zutela halako hausnarketa kolektibo bat zer egin zezaketen ingurugeletatik. Ze karo, da hezkuntza sistema, daude ikastetxeak eta daude tokiko udalak edo, esango genuke administrazioak. Haien irakurketan etxigarria izan zen, bueltatzeialako eta hortik ere nik garatzen dituen ideiak, haiek esate zuten enpresen aldetik badaola ingurumen enpresak, badaola erabateko prestutasuna, gauza berriak egiteko, beste erabatera egiteko, udalak bere horretan ateak errez irikitzen dituztela, baina arazoa daola ikastetxeko kurrikulum berrantolaketa horietan. Irakasleak lanean jartzen dituztenean, ez dagoela pauso bat arago, hortik pauso bat ematerik, ez? Orduan, daude era guztitako errealitateak, ikastetxe batzutan oso ondo funtzionatzen dute eta kanpo laguntzari gabe burutzen dituzte, beste batzutan bihurtu dira gai tematiko batzuk, ekiz urtetik behin etortzen da enpresa bat eta zerbait egiten dute, eta beste batzutan gauza puntualak egiten, daneti da hau. Eraikidan mastodonte hori mugitzea, orain, ze, klaro, ikastetxetako txangoak, diru hoie guztiak, daude, hainbat kontu proiektu hori lotuta bere garaian komenizalako eta naizalako txertatu. Baina horrek ekarri du sekulako artefaktua. Gure administrazio holako gauzak egitera oso emana da. Baina mai oso horri buelta eta hasi zaite beste zerbait iten, ez? Nik uste elefante zuri badala. Hortaino esan dezaket. Baina jarraitzet pentsatzen, baliagarria izan daitekela, helburua bada ikastetxetako kurrikulumak berrantolatzea. Iruditzen zait dela aukera oso polita, oraindik hor da ona, eta baliagarria izan daitekena horretarako. Eta igual ikastetxe batzutan badao esperientzia nahiko horretan pauso bat emateko. Nik hortan aritzen izanean ainako potentziala ikuste jot, edo handiagoa, kontua da, heldu inbartzaiola gaiei. Horraino esan aldezake. Badaude interneten sartzea, badaude valorazio batzuk eta eginda maila lan bezalakoa. Bueno, mila esker, egia esan, enun egitza hartu, baina eskatu dezu hezkuntzan ari zen batena, eta nago dizuet. Enun egitza hartu, nahiko ikuspegi pesimistatik, eta horrelako gaur behar da. Jartzen naiz gure ikasleen egoeran, eta daude asper egin da, aldaketa globala, klima aldaketa entzuteaz. Asper egin da. Eta jartzen naiz ni behaien larruan, behaien adinean, eta berdina gertatzen zitzaigun guri ozono beruzaren zuloarekin, eta bar. Hemen 20 urtetara beste zerbait izango da, aspertuko dituna. Pesimista nago besteak beste, sartzen genean gu ikastetxe berri batean, gure gogo eta zea guztiakin, gure esku hartzea oso txiki eta ezereztua gelditzen dalako. Besteak beste, gure behin-behinekotasuna behin-betikotuta daulako. Alegia, eskola bateagoaz, 3 hilabete egingo ditugu, igual, ikasturte osoa, eta datorren urtean beste zerbait, eta beste nonbait. Hor, pesimismo horti datorkit, ezta? Gero gainetik horrei gehitzen diot, sartzen zehala ikastetxe berri batea, eta zure lankidea den hori, formazioz biologo izanik, ari da, homeopatia hartzen, eta ez hori bakarrik, gainak bidea oso hori egiten badu. Baizik eta homeopatiaren apologia egiten ikastetxearen barruan. Esan dezuen, beste egoera bajarriko dut, baina tokatzen baldin bazaizu DBH-en batetik 4. mailara, eta ikusten dezu etengabe liburuak dabiltzala, metodo zientifikoa gora, metodo zientifikoa bera, entzuten dugu zientifikoki frogatuta dago, eta galdetzen duzu ikaslei, DBH bateko galdere hori egitea, eta ondo ez erantzutea behar badazilegia da, baina 4 urtez ibiltidan ikasleari DBH lauan galdetzen diezunean hori, eta ikusten dezunean, ez dakala piperrik, ze esan nahi duen horrek. Karo, hor funtzioan zer dago, esan dezuen bezala, dozenteen formazio falta, izugarria hori. Horraitik nago pesimista, ez da? Nahiko nuke, ariketa txiki bat, zenbat zabiltzazte hemen 2. hezkuntzan ezitzaile, DBH batxillarren, oso hartzako mesez? Mordoz baten batek gero ere pesimismoari buelta batek zuen. Gauza bakarrak funtzionatu dit, eta sorteko sentitzen naiz, zeren
Ikastetxetan sartu nahi zenean ikasturte guztiak egin ditut, eta horrek esku hartze txiki bat ematen dit. Eta gauza bat funtzionatu egiten hori izan da. Beti, think globally horrek ez du balio, nire ikasle esan dakoa aldaketak globalak bost, bain mila aldiz entzun dute poloak urtuko diala, bla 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 bla. Act locally horrek behar badak gehiago balio dira. Esan erakustarazteak behaien herrian dagoen horrek. Balioan jartzea horrek. Eta doainen tokatu zaiten lan itea, eta ibaia lan duen ditun, eta behaiek duten ibaien referentzia bakarra da horia. Osa, vertedero hori. Eta erakustarazi behartzaie, ostras, eske Leitzaran ere handoain dala. Eta behar da, zeuze, asmatu dezu. Benik, zarautzen nabilela, behar da, aldaketa globalaren kontu horrekin erakustarazi, txiringito horrea juten diana txaldetan, gaztea dira, baina behar hemen digan 90 urte eta horrez tala egongo. Horrekin ere behar asmatu iten dezu. Horre bakarri balio izan dira dago, Eta izo zeba desun zuek izateko eta beste bali maez bezkertuko dizuke. Nik guztiz edo zigon, hori neuke ala pentsatzeat, baina esate izuet horren inguruan badaola beste arrisku bat, ni neuk ere bizi izan nulako, eta da balioan inguru, hortan ere jakinin behar dala. Hau da, atzok Gontzalek Flixeko kontuak esate zitun. Ni jasotzen ditun, ni lanean ibilitakoa naiz, eta ni iritsi nintzen, takoizko zapotakin, arralde etortze zitzaizkidan pertsonak, kasle gazteak, hartzea, eta haiek ausartzera, haiekin arraldea sartzea. Nola bizi duten egoera hori haiek, eta ze irudikatzen nahi dian, balioan jartzen tenean ingurumen hori ere, aztertu behar da, nondi datuz ikasle horiek horta, Eta horrek esan, biologia erakuste bain irakasle guztiak ere, ez tekea atxekipen hori ingurune naturalarekiko. Horrek eragin iteu ze ikuspegikin gero behitzeuen natur ingurunia, eta eremu batzutan, iepa, ze balio sentitzeituen horrekiko, ez? Gizartean ere badao, eta eskola gizartean isladot bestik ez da. Jasotzituzunean ikasleak esatezen, que asko, me estoy ensuciando con lodo, esatezu, joazen astea, nondik hasi behar dut dekonstrukzio hau, azteko pixkana, hori gertatzea, eta hori gertatzea, eta pentsatzen Maria ere, hau izte izango eaeko kontu bat, ez da, Nafarroan ere hasiko ikusten, klaro, nondik datoz? Haineiz DBH-kotaz, nondik datoz? Eta, klaro, hori espada etapa horietan aldatzen, gu jasotzen ditugu unibertsitatean, eta espadieu begirada hori aldatzen, ea nola ikusarazte joan eta nola lortzen atxekipena gure herriakiko eta ingurune naturalakiko, hor gaude. Eta hori gure arlokoak. Beste arlokoekin are okerra hau. Beste ezagutza gutxiago edo harreman gutxiago dituztelako, ingurune naturalakin, hori dana bada hau. Baina horregatik, horrepeak, ausardi eman beharko liuke gauza berria probatzeko, hori badadaka, testu ingurua, animatu, dan aldatzea, dan kasgora jartzea, izu alduzuena. Zan nahi dut hori da nire gaur eguneko pentsamendua. Gertatzea hori oso zaila dela bakarkaitia. Hor dago kontua. Zaila dela aldaketa hauek itia ikastetxe batean bakarri bazaude. Ze gaur gela baktuen barruan gertatzena ere ez da nierrez legitimatzen. Ebaluazio homologatu horren baldintzen baitan. Hor dago kontua. Hori, kolektibo bezala ingo bagenu ez da gau ezer eratzeko. Ezerre, horria, ezerre, dana dakau irabazteko. Nola hori ez, kolektibo bezala. Gure osasunan mesedetan azteko, eta gero ikasleen baina guratik ebai, liburu jei behira urtia, jundu urtia, torre. Eta nik, ni ere egon naiz bigarren hezkuntzan, eta ikusi du ze zaila den gauza horiek gauzatzea, ez? Batez ere guk, neko komunitate txikia gara, eta baina ez gara konturatzen, gure komunitatik mundua dagoela, ez? Eta biologo, badago biologia ematen edo naturzientzietan hasiak ez diren jende asko, laborategikoan, laborategiko lanetan trebatuak eta ez dituztela atxikimendu hori. Eta bestela, baina esan nahi nuzena, normala da, ikuspegi hori nire ere ikusi izan duen, ez? Hasieran
zertarako egingo du, ez du ezer lortuko, ze zaila den, ikasleek ez dute baitatzen, saiatzen naiz nire gogo guztiekin egiten dut eta ez dut ikusten. Azkenean ateratzen dut klasetik eta eta gelditzen dira isaldieko jarduera batean eta ez dut ezikitun nahi eta ez diot erreparatzen txoriei eta normala daukitzea, baina urteen poderioz konturatu naiz eta orain igual beste modu batez sakonago planteatzen dudanean, ikusi dut nola ausartzen bazara astera, berehala eratzen dena adibidea. Aurten izan dugu oso adibide politak igual aurten berezia izan da, ez? Aurten COVID mobidarekin mundu guztia zegoela ateratzeko gogoz eta gauza berriak egiteko gogoz eta kalean egin behar bazen, ja ongi zegoen, ez? Baina aurten bai izan dugu horren adibide politak, hasi gara. Gure laborategietan gure ikaslekin ere betzen ditugun materialak eskoletara eramaten, tailer batzuk egiten eta materiala prestatzen eta hasi dira perretxikoak bezala, ez? Ateratzen, eta materiala eskatzen, eta mesedez etorri gure gana ere, eta behin adibidea ikusita egin nuen nire semertainaren klasean adibide bat, eta gero haien kabuz berrepikatu dute tailer hori, dinosaurioen bila, joan ginen, etorri batera, eta aztarrak utzi genituen, eta haien kabuz egin dituzte ja 4 klase ezberdinetan. Orduan, bai, normala da, beldurra izatea edo retizentzia edo, baina aldi berean ikusten dut, ausartzen bagara astera eta nola baiteko laguntza eta preso egoten bagara laguntzeko eta behar badute lehenengo pausu hori emateko laguntza edo sostengoa emateko, azten dela edatzen. Ezin gara, numaitetik, lehenez aurreko erantzunean esan dudan bezala, ez numaitetik hasi behar da aldaketa. Eta zergatik ez hasi gure gandik eta zergatik ez egin, saiatu, ze gertatzen den. Batzutan, askotan, gehienetan, eta zer gertatzen, eta izugarrizko lan hartu dugu eta eserean gelditzen da. Baina beste batzutan ez dakizu zergatik, baina hasten da korrente berria. Eta lortzen baduzu talde irakasle txiki batekin zer hasi, auskal, zer gertatuko den. Hau da nire aurtengo eskarmendua, ez dakit ze punturaino den transferible edo momentuko gauza izan den. Oso ondo, eskerrik asko bikotea.